Kaixo, Gipuzkoako foru aldunditik gauzak erraztu nahi dizkizugu, urratxez urratx erakutsiko dizugu, errenta aitorpena online nola egin. Goazen. Sartu esteka honetan, zergabidea.gipuzkoa.eus. Lasai idatzi, itxarongo dut. Lehenik eta behin, sartu zure gakoa. Ez daukazu? Ez da ezer gertatzen. Sakatu bak aukera eta modu errazean jaso ezazu gaur bertan zure posta elektronikoan. Egin klik lehenengo aukeran, nan, aiz edo pasaportea. Gero, sartu zure nana eta zure pasahitza. Orain, hainbat kuadro ikusiko dituzun orrialde batera iritsiko zara. Sakatu aitorpen zirriborroak, 109 eredua, errenta aitorpenaren eredua da. Lortu duzu? Aurrera! Hemendik aurrera, dena berdez dago. Ikusten duzu? Horrek esan nahi du, egiten duzuna pribatua dela. Inork ezin du ikusi, oraindik ez duzu ezer aurkeztu. Egin klik aitorpen berria botoi berdean. Oinarrizko datuen aukeraketa jartzen duen pantaila batean egongo zara. Eredua zerrendan, 109 eredua jarri beharko duzu. Aitortzailea zerrendan, aitorpena norentzat den jarri beharko duzu. Orain beldurrik gabe, sakatu sortu. Ondo egina, lehenengo pantaila garrantzitsura iritsi zara. Bertan, aitorpena nola betea aukeratuko duzu. Etxean ez baduzu autolikidazioaren proposamenik jaso, egin klik bigarren aukeran. Zerga informazioa zuzenean jaitsiz. Jaso baduzu, baina akatsak daudela uste baduzu, itzuli gure webgunera eta begiratu propio kasu horretarako daukagun bideoa. Bigarren aukera sakatu ondoren, sakatu onartu. Hauek dira, ogasunak zuri buruz dituen datu guztiak, eta automatikoki deskargatuko dira. Behan, aukerako datuak ikusiko dituzu. Guk adibidez, etxe bizitza mailegu bat dugu eta markatuko dugu. Sakatu, jaitsi. Pantaila honek sartutako datu guztien laburpena erakusten du. Sakatu, bukatu. Primeran, jada badaukazu aitorpena sortzeko bildutako informazio guztia. Aitorpen zirriborroaren laburpenaren pantailan zaude. Ikono gorriren bat ikusten baduzu, informazioa osatu gabe dagoelako da. Bertan klik egin eta osatu dezazun puntu zehatzera eramango zaitu. Konponduta? Ondo, goazen jarraitzera. Zutabe bakarra ikusten baduzu, banakako aitorpena egiten ari zarelako da. Ezkontidea edo izatezko bikotekidea baduzu, eskuz bete ahal izango duzu informazioa, edo nahiago baduzu, goian, ezkontidea eta semea laben info jaitxe aukeran klik egin. Pantaila honetan, hiru aukeretako bat klikatu dezakezu, zure bikotekidearen edo ezkontidearen informazioa deskargatzeko. Guk, gure bikotekidearen ordezkaritza dugu. Zuk ez baduzu, hemen daukazu azkar eta segurtasunez lortuko duzun informazioa. Ikusten duzu? Sakatu hurrengoa. Zure kasuarekin egin duzun bezala, klikatu markatu behar duzun ezkontidearen informazioa, sakatu jaitsi. Behin informazio guztia deskargatuta, sakatu bukatu. Ondo, hemen dugu dena. Berrikusi, zure ezkontideak abisurik ere ez izatea. Hala bada, bete ezazu. Eta itzuli laburpena atalera. Aldaketak, beste zerbait gehitu nahi duzu? Egin klik zuzenean, zuzendu nahi duzun aukeraren esaldiaren gainean. Arrezazu zure denbora dena okei dagoela berrikusteko. Pantaila honetan, nahi duzun denbora guztia egon zaitezke. Ez da ezabatuko, eta bihar jarraitu nahi baduzu, dena horre egongo da.
ikusiko duzunez, bean argi eta garbi familia unitaterako aukerarik onena zein den adierazten dizun mezu bat agertuko da. Eta nola aurkeztu, esaten dizun beste mezu bat. Ikusten dituzu aurkezpenerako datuak? Egin klik. Orain aukeratu zein tributazio mota aukeratu nahi duzun. Eta banakakoa aukeratuz gero, markatu zeintzuk aurkeztu nahi dituzun. Gure kasuan, baterako aitorpena da aukerarik onena. Kontu zenbakia adierazi eta gorde ezazu. Zure aitorpena ogasunera bidaltzea baino ez da geratzen. Sakatu aurkeztu botoia goian eskuinaldean. Pantaila hau azkena da aurkezpenaren aurretik. Sakatu urrengoa. Ikusiko duzunez, pantaila bateko hartarazten dizu orain bai egoitza elektronikoan sartuko zarela eta aitorpenaren aurkezpenarekin hasten zarela. Eta dena urdina bihurtuko da. Ia baduzu, eman bidali aukerari. Lortu duzu, aurkeztu duzu jada zure deklarazioa. Aitorpenaren egiaztagiria eduki nahi baduzu, klikatu, igorpenaren frogagiria ikusi. Uste baino errazagoa izan da, ezta? Posten gaitu zuri laguntzeak. Gogoan izan, uztailaren 29ra arteko epea duzula aitorpena aurkezteko. Eskerrik asko. Gipuzkoako Foru Aldundia.